Bueno, Laura, pues cuéntanos cómo surge. Bueno, Laura va con Tatu. E, no la Sortusen, la Anquideza, va, ori, e, e, egoísta va a tener artean, eta, y quer que centro va a tener artean. Bueno, y quer que ikerke, esta e, arte se embarrua en Sortusen. Eta Auda, tecnología social, era colcartea. eta gu gara bikontek eta baita ere egoitza gipuzkoako elkartea da. Eta hainbat erragile sartzen ditu barruan, bi munduan, bai mundu sozialekoa eta mundu teknologikoak, bi mundu guztiz desberdinak dira. Eta gainera nahiko deskonektatuta daude egoitzetan. Teknologiarekin dagoen harremana, ba, bueno, ungu e, bikonteken sartu ginen egunean, irutuzitza egun zientzia fikzioko ipuimatean gehen dela baina e, testu inguru honetan sortu zen kolaborazio hau. Non guk ja planteatu genien jadanik ze arazo eta ze behar genituen gure prozesuen eraginkortasuna hobetzeko eta bikonteken e, soluzioak e, proposatu zizkiguten beste arlo batzuekin lotuta, beraiek lantzen ari ziren beste saio batzuekin eta iruditu zitzaigun, ba, bueno, zintzio fikzioa murgildu genela, baina beraientzat ba, oso erreala zen egiten ari zirena. Eta testu inguruari dago ba, esango nuke adinberri agertu zela, eta lehen adinberriren deialdian, 2000 bezortzigarren urtean, jadanik lehen proiektua, jaurti genuen, lankidetza proiektua, resiboz du izena, eta hemen hasi ginen ba, elkar entzuten. Lau proiektu egintugu jadanik. Egia esan, haiek gaitasuna dutegu e, entzuteko eta bulertzeko, eta hori ere ez da gauza erraza. Beraz, Oso testu inguru komplekatuagan gaude gaur egun, ez da da soziala hor puri-purian baitago, egoitzaren ereduak nola izan behar duen, Eredu, egoitza eredua orain zalantzan dago, adostasun orokor bat dago, hause dioena beharrezkoa dela langileak egotea, ondo ordaindua, motivatuak, profesionalizatuak, baina baita ere planteatzen da zaintza sistemaren jasangarritasuna erritarrak e, bere medioekin e, zaindu behar duen bere burua, edo ez, eta ea gai den administrazio hori mantentzeko. Guk uste dugu teknologiak lagundu dezakela testu honetan, gure prozesuak asko zere eraginkorragoak izan daitezke, e, e balio denbora askatzeko, eta horrela denbora hori eskin jalizateko adinekoi e badibidez egoitza batean behar duten denbora ze akompainamendua behar izaten dute gehien bat. Eta hori da, horrela sortu zen, resiboz, norentza da, bueno, gure ustez, gurearen antzekoa den eremu batzuetara dago zuzen duta. Osasun eh, arloa, adinekoen egoitzak, eh, etxeko zerbitzuan, eta arantxak eh, esplikatuko digun bezala, soluzio honekin, lagundu egin dugu balio denbora askatzen, balio denbora askatzen adinekoentzat eta ez administrazio lanetarako. Eskerrik asko Laura. Ba, labur labur ikusi duzuen bezala bideoan zer da resiboz, aplikazio bada eta informazioa registratzen dugu hautsaren bitartez. Horretarako aldez ezarretako komando batzuk erabiltzen dira, kasarekin batera aukeratua. Zertan datza ba, entzun gailuari gabeko bat da, ikusi uste bideoan, gerontologoek ba, jarri egiten dute belarrian, eta konektatuta dago bluetooth baten bidez mugikor batera. Eta mugikor hori, ba, bueno, hitz egin genuen ora erabili genezaken modurik ergonomikoena, eta ikusi dugu, ba, kirol poltsatxoak ematen bat ditugu, e, Giltzurun aldean, ba, bueno, ikusitugu askotan gauzak erori egiten dira eta buskatu egiten dela. Beraz, mota honetako, giltzurrunetako bat erabiltza, ba, bueno, gerrian lotuta egotea, hori dela modrik orgonomikoena e, gailu hau etengabe gainan eramateko, soinan eramateko, eta gailu horrek atzitu egiten du hauts seinalea eta zerbitzari batera bidaltzen da odeian dagoena, eta hori egiten da hau e, prozesamendua eta erregistroa bidaltzen da erregistro programara. Eta norentza da batez ere erresiboz. Ba, alde batetik profesionalentzat. Ze horrela informazioa erregistratu dezakete modu arinago batean, e, definitu ditugu bidezidorrak ere bai, batez ere aldi berean jaso diteke informazioa egoilearen inguruan, erregistro lana arintzen du. Eta gainera, momentuan bertan egin dezakete ez dute txandaren amaieraran itxoron behar gero registro egiteko ordena galuban. Gainera eskuak libre dituztenean egin dezakete eta hori garrantzitsua da. Beste alde batetik egoiliarre ketekin ateratzen dute lan honetatik, honengatik. profesionalek denbora libre gehiago dutelako eta arreta pertsonalizatuagoa eskain dezaketelako. Eta egoitzek ere etekinak ateratzen dute oroar, ze gutxitu egiten da profesionalen estresa, modu eraginkorragoan egiten dute beren lana, eta ondorioz, egoiliarrek arreta pertsonalizatuagoa izaten dute, eta gainera egoilia, e egoitzak kalitate estandarrak mantentzen dituzte, esaten dutenean informazioa gehan arregistatu bar dela sisteman gordetzeko. Partekatu nahiko genituzke ere aurkitu ditugun zailtasun batzuk lehenengoa begibistakoena, ba, bueno, pandemia karrapatu egin gaitu, eta sistemaren validazioa atzeratu egin da pixka bat, eta birpentsatu egin behar izan ditu hainbat bat gauza, eta bigarrena da, sistema mota hauek wifi konektibitatea berdutela, eta egoitza batzuetan konektibitate hori ez dago behar bezala edatua, azailtasunak dituzte arazoak uste dugu egoitzak inbertitu egin behar dutela wifiren konektibitatean, eta segurtatu funtzionatu egiten duela modu egokian, areto guztietan, gela guztietan, profesionalak lanean dauden haietan batez ere, eta azkenik komentatu, mm, kompetentzia digitalen arloan hainbat aldakortasun arketu ditugula, batzuk aldakortasun e, osoan erabiltzen dute eta entzun gainua ere bai, baina profesional batzuei gehiago kostatzen zaie. Beraz aipatu uste dugula behar bada egokia izango litzatekeela prestakuntzan e, invertitzea kompetentzia digitalak lantzeko sektoren profesionalen artean.

e, egoitzan baliatu egingo dugu integrazio hori. Ondoren merkaturatze fase batera pasatuko gara. Hemen e, azpimarratu hau dela e, lurralde nazionalen gehien e, ezarritako sistema. Berrunda piko egoitza, adineko egoitza eta eguneko zentrok erabiltzen dute. Mila zortzieun e, egoitzak eta eguneko zentrok dira. Eta laureun bat dira e, ainizazun funtzio duten zentroak. Merkaturatzea egingo dugu zuzenean gure profesional talderen bitartez eta horretarako kanal oso zuzena erabiliko dugu, ez dugu banatzalierik. Beraz gu oso kanal zuzena gara, e, egingo ditugu froga aurrez aurrekoa, kurrunekoak ere bai, erabiltzen ditugu ekitaldiak azokak ere bai, eta horrela merkaturatuko da resiboz. Eta gainera azpimarratu, jarruarari dagoki honez, guk ez dugu merkaturatuko, baizik eta gomendatu egingo diegu gure bezero eize gailu diren honenak. Behin bezero batek, ere modelu, hau nahi eskatzen duenean, resi plus gisa, ba, orduan implantazioa egingo du gure euskarre Teknikoa zarduratzen den taldea, bai bezeroaren etxean, in situ, in premis, edo bestela odeian gure sas azpiegitura eta azkenik baina garrantzitsua ere bai da bezeroi emango diegun laguntza e, hau da e, sistemarekin ere, lan egin dezaten eta errendimendu eta hondiena atera diezaioten hau ere guk geuk egingo dugu gure e, euskarri teknikoa edo gure laguntza teknikoa bitartez edo telefono bidez eta etorkizunari begira hemen hainbat agertoke jarri ditugu ikusteko non lan egin dezakegun etorkizunean bi kontekekin harremanetan eta kaser residenzialekin Hau da, adimen artifiziera ere biltzen den, haietan adibidez en, faktore bikoitzeko autentikazioa, aurpegi eta hau txerrekonozimendua erabiliz, baita ere diktaketa eta transkripzioa, testuak automatikoki sartzeko hau bitartez, jarraipenak egitea, valorazioak, baita ere anomalien detekzioan, baita ere etorkizuneako gertakarien aurre esatea, eta hainbat aukera ikusten duzuen bezala eh, adimen artifizialak eskentzen diguna. Eta azkenik, mesteri gabe komentatu, iru erakunde hauek, kasa residenzialek, bere behar guztiak eskentzen dizkugula, eskentzen dizkugula eta validazio prozesuan dagoela, bikontek dakizuen bezala teknologia erloan erreferente handia da, beha ezagutza ekartzen dute adimen, e, artificialean, eta gero komerzializazio eta integrazioa a, a, do informatika bitartez. Eh, e, puedan disponer han e, denbora gehiago izan dezaten pertsona adinekoei hobeto haiek ob, hobeto hartatzeko. Muchísimas no, eskerrik asko.